Ema Benito. Hemen zer, ez zan egin behar alda edo? Hemen ez baina uretan bai, Uretan bai? Azkarku nahi baldin badu bai, Bueno, gaur gurean atzo egin du bezala Benito Lertxundi. Benito ez dakit zertaz hitz egin nahiko duzun, disko berriaz edo arraunaz, ia demoraldi astear dago, ez da? Berdin peiak. Bietaz igual. Zertan nahi du hitzei. Bietaz. Izan ere, bueno, urrengo diskoa ia labean dago batetik. Bai. Baina urrengo diskoan bada nobedade bat hor, Orioko arraunlariak Benitorekin kantuan. Bai, oentxe iten nahi gehan hau, oso Orioko mundua du. Tradizio. Eta, bueno, batean, igaz, ustailian, Orioko traineruak hainbesteineko gauza polita transmititzen izkian estropai behir eta bar. Eta pentsatu nian, nola arraio himno moduko zerbait ez zeuken zeak, ez? Orioko arran mundu horrek. Ez zeuken, Ez, bueno, kantatzen die gauza ezberdinak, baina hola, bereziki bere hola egindako zerbait ez. Bueno, himnoa esaten dutenean pixka bat, igua pretenzioso izango nago, ez? Baina hori azkenean herriak erabaki izan baitu. Mirotzak, ez da? Hoi da. Zematen agindutxuak, ez dira horiotarrak eta mirotzak, hori izango da... Hoxe. Eta hori diskoan sartuko duzue? Bai. Disko berri horretan? Sartu az, bai. Bueno, grabatua dagoen diskoa, baina hendik ere prestatzen, udazkenean ikusiko du, ez da? Hoi da. Balda izun nekatzen egin izena? Bai. Fuitu da gozo ergometroa, baina ni bat ere ez. Beraz, Benito, importazia zaizu, zuna egotu arrunean segi. Gero bigarren zatian Benito Lertxundirekin elkarrizeta sakona, baina orain uste dut itxasora ez, baina itxasorekin joan behar dudala, itxaso Martin Horrata, Gero arte, Benito, Vale. La, bertan, mila esker.